Gasteiz euskararen hiria, urriak 19. Baina zer egongo da zehazki? Tatxan! Goizean, magia ikuskizuna, familientzako tailerrak eta gazteentzako herri kirolak! Eguerdian, kalejirak alde zarretik eta antzerki humoretsua. Arratsaldean, ginkana, bakarrizketa divertigarria eta euskalgintzaren omenaldia. Eta gauean, Pasadenaren kontzertua. Aprobetxatu Jon Basaguren bueltan dela eta ondoren, anekdota zen kontzertu berezia. Euskal musikaren panorama anitza baita. Zosketak, futrakak, denetarik egongo da egunean zehar.